Txeren aldean pentsatzen egon naiz, zerrenda pasa beharko oten izueken, ala ez. Zilegi oten, ala ez, jakina baita irakasleek egin izan dutela zerrenda pasatzearena, ez dakizuek, igual ez, igual metodologia berritan ez da lakori sartuko, baina igual egin izan duzue. Bueno, gaurko batik, aginpiderik ez daukadanez, bere horretan utziko dugu, hori bai. Berriz ere gogoratuko dizuet, ordu biterdietan ziurtegira jasotzeko aukera izango zuela kanpoan, baitakit oraindik norbaitek galdetu duela, eta zentroa eramateko ziurtegira ordu biterdietan kanpoan bukatu ala beraz. Pixkanaka berriz ere esperientziak ezagutzen joango gara, laudiokoa ezagutzeko aukera izan dugu atzen aldiaren aurretik, eta beste 5 esperientzia bintzat ezagutuko ditugu orain. Denak belarriak adi eta begia zabalik beraz, 25 minutukoak izango dira, eta gero, dinamika honi jarraituz, 5 minutu behintzat saiatuko gara, kontratua denboraren abetetze baldin badugu behintzat, galdetarako tartea uzten. Bitartean traolare gogoratuko dizuet, Twitterren nahi baduzue iruzkinen bat utzi, traola iztunbila 26, dagoeneko ikusi ditugu, komentario bat edo beste, marrazkiren bat ere bai, habilidade handiz eginak, zorionak egileari, eta besterik gabe lehenengo esperientziaren berri jakingo dugu. Abiapuntu argi bat, lehen ere hemen esan dena plazaratzen dutelako esperientzia hauek, irakasle guztiok zarete hizkuntza irakasle ere, eta nola ez, ahozko komunikazioan dago ikasle eta irakaslearen arteko harremanaren jardun nagusia. Hori ardatz hartuta, R9 ekimena, euskarazko ahozko komunikazioa irakas jardunean, Ales, Aldeko Otalora eta Amaia Bergara, Iraleko irakasleak gurekin zatozte biok, Ales eta Amaia. Behar baldin baduzue mandotzuko dizuet, bai? Ekimenaz. Bai. Bueno, kaixo egunon, gu Amaia eta Ales gara, Irale Dolaritzeko irakasleak. Eta gaurkoan, R9 ikastaroari buruz hitz egingo dizuegu, euskarazko ahozko komunikazioa irakas jardunean, eta esan dezagun ikastaro honek bi atal edo dituela, alde batetik prestakuntzarena eta gu horretan aritzen gara, eta beste alde batetik proiektuarena. Az gaitezen. Ez dakit entzuten da? Ez, bai? Bueno, informazio orokorra emateko, bai? Amaiak esan duen moduan, atal bi edo nagusi ditu ikastaroak, bata da prestakuntza, eta prestakuntza horretan atalik importantena behar bada proiektu bat prestatzea da, eta bigarren partea, momentu honetan bidean dagoena da, proiektua gelaratzea, bai? Guk oraindik gelaratzen ari dira batzuk, beste batzuk oraindik gelaratu gabe daude, oraindik ez dugu proiekturik ekarri erakusteko moduan, ebaluatzeko eta prest egongo direlako, bai? Ebaluatzeko prest ebaluatu eta gero ekarriko ditugulako, bai? Bueno, prestakuntza honek 375 ordu hartzen ditu, gutxe gora bera hiruhileko bat, bakizue, irale bat da, askok izaten duen moduan, bai? Eta edozein irakaslearintza da, edozein mailako irakaslearintza da, bai? Hasi aurrezkuntzatik eta lanbide heziketaraino, jakina, lehen eta bigarren hezkuntzako irakaslearentzat, bai? Ikastetxe, jakina, sare publikokoak, naiz sare kontzertatukoentzat, bai? Printzipioz edozeinak eskatu dezake, baina ikastaroa egitea eskatzen duen irakaslei, eskatzen zaie hasieran txosten bat idaztea, bai? Antzikusiko duzuena, bai? Txosten agertzen denean, bai? Txosten hori egitasmo bat da, bai? Bai, egitasmo bada oso xumea, bai? Eta horretan, txosten horretan eskatzen zaie ikasketari nahiei zehaztu dezatela gero eskolan garatu nahi duten proiektua, edo garatu nahiko luketen proiektua. Zirriborro bat eskatzen da, bai? Batzuk uste dute guztiz proiektu kasi garatu bat edo entregatu behar dela, ez, zirriborro bat da, bai? Hain zuzen ere, gero proiektua bera ikastaroan bertan garatuko dalako, bai?
Batzuk beldur izaten dira, zer eskatzen dute, eta ez dakizat, zirriborroa baino ez da, hori importantea da jakitea. Orduan, hori, da nontzat. Aurren, bai. Eta, kontatuko dizuegu apur bat, RBH ikastaroaren abia puntua, bi ideia nagusi horien gainean ere, eta lehendik izlariek eta aipatutako ideia bidira, irakasle guztiak norbere irakasgaian, hizkuntza irakasle eta bestalde batetik, irakasle eta ikasleen jardunean, alderik garrantzitsuena edo ahozko komunikazio prozesuetan oinarritzen dela. Hori dela eta, bi horiek izango lirateke RBH ikastaroaren oinarri nagusiak. Oinarri nagusiak lau helburu nagusitara ekarri ditugu guk prestakuntzan, ezta? Alde batetik, irakasleen ahozko kompetentzia bera hobetzea, gezurra badirudi ere, lehen ez dakit norkepatu duen, gaur egun umeek ETB adibidez ez dute ikusten, 0,3ko sarea omen dauka, orduan, askotan, irakasleak baino ez dira, ume askorentzat, irakasleak baino ez dira euskerazko erreferente eta eredu, Oie baino ez dituzte, eta orduan oso importantea da gure ustez, irakasleek ere ahozko gaitasun kompetentzia ona aukitzea, Orduan, prestakuntzaren atal bada, irakasleen hizkuntza kompetentzia bera hobetzea. Bi, neskamutilekin ahozkotasuna landu behar badugu, jakin egin behar dugu nola landu edo nola landu dezakegun atal hori. Hor funtsezkoa da prestakuntza didaktikoa. Euskara irakasle izan garen askok, ahalegindu gara, nola edo ala ahozkotasuna lantzen, askotan laino batean galduta, eta batzutan topatu dugu bidea, baina gehienetan uste dut ezetz. Uste dugu prestakuntza didaktikoa importantia dela honetan. Bestalde batetik, euskararen dibertsitatean trebatzea ere importantea ikusten dugu, irakasleak trebatzea, kontzeptu soziolinguistikoak manejatzea, eskolaren diagnosia eta eskolaren hizkuntza egoeraren diagnosia ongi egin nahi badugu, esku hartze on bat egiteko, funtsezkoa iruditzen zaigu ondo manejatzea kontzeptualizazioa bat, eta azkenik, eta nire ustez interesantena izan daitekena da, hori guztia ahozkotasun proiektu batera ekartzea. Gelan, edo ikasgelan, edo eskolan, esku hartze bat planteatu behar da, inpaktua izan dezan aurreko guztiak. Pasatzen baduzu, pixkat hau, hiru helburu horiek, hiru helburu nagusi horietan landutakoa, ekarri beharko genuke proiektura eta gero proiektua gelaratu. Momentu honetan fase horretan gaude, proiektua gelaratzeko fasean, hasita daude. Eta lan arloetara ekarrita Alesek aipatutako lau helburu horiek eta aurreko bi ideia horiek, RBH-ren ikastaroa 5 lan arlotan antolatuta dago. Alde batetik, irakaslearen ahozkoa, funtsezkoa ikusten dugu, irakasleen ahozko komunikazio gaitasun hori sendotzea. Beste alde batetik, ahozkoaren didaktika bera, Alesek komentatu duen moduan, eskolan eragin hori izan dezan, gaitasun didaktiko hori eta estrategiak eskuratze hori ere garrantzitsua diritzugu. Hirugarren lan arloa izango litzateke dimentsioen lanketa bateratua, eta zeintzu dira dimentsio horiek, idazketa eta irakurketa, eta nolabait horiek nola eraman ahozkotasunera, nola eraman ahozkotasunaren bitartez praktika horretara. Lehen Alesek aipatu duen dibertsitatea eskolan baita ere, euskararen dibertsitatea eskolan, apur bat gai horren inguruan hausnartzea, euskararen esperientziaz eta dibertsitate horri buruz ere hausnartzea. Eta helburua euskararen erabilera indartzea. Eta azken puntuan edo azken lan arloa proiektuak izango litzateke. Eta proiektua gelaratze bidean dauden proiektu horiek irakasgai horretan sortu izan dira, eta ikasleekin ahozkotasuna lantzeko proiektu bat du helburu. Segundu bat, hortxe. Eta hemen apur bat zehatzago azalduko dizuegu
proiektuak arlo horretan, zein izan den gure esperientzia, irakasle moduan, eta zeintzuk izan diren gure aholkuak edo, bai. Lehenik eta behin, gurera datozen ikaslei, proiektu sumeak, egingarriak eta helburu zehatzak dituztenak egitea aholkatu genien, bai. Horretarako, horreitu zuen 6 pausoak eman ditugu, eta bete esaten dugu proiektu sumeak izan behar dutela, zirriborro lehen aipatutako egitasmo txosten hori egitean, agian idazten ditugulako edo zirriborratzen ditugulako ideia batzu, baina gero errealitatera ekartzea hor sor daitezkelako zalantzak edo, bai? Eta orduan, guk emandako pausoak hauek izan ziren. Lehenengo, izena ematean, RBH ikastaroan izena ematean, idatzi zuten egitasmo txosten hori berrartzea, aztertzea, eta ikustea ea egingarria den edo ez, bai? Beste alde batetik, pentsatu genuen ikastetxearen diagnosia eta ikastetxeen ezaugarriak aztertzea, aberasgarria izan daitekela taldearentzako, eta ikustea ikastetxeen ezaugarri ezberdinak haientzako izango litzatekela esperientzak partekatzea, bai? Eta orduan ikastetxearen diagnosia egin eta gero, ikusi zuten nola ikastetxeen arteko antzekotasunak eta badaude, eta, lantaldeak sortu ziren, bai? Hemen proiektu hauetan ikasle batzuk lantaldeetan aritu dira, eta beste batzuk bakarka lanean aritu dira, nahien arabera, eta lantaldeak sortuta, egitasmo txostena berrartu zuten, eta askotan berre egin egin zituzten egitasmo txosten horiek, apur bat aurretik ikusitako hori aplikatzeko edo, bai? Horren ostean, ereduak, guk eskura izan genituen ereduak erakutsi genizkien, eta besteak beste, Nafarroako EIBS eta Ahozko Hizkuntza irakastean webgunean dituenak, edo Altsasuko BH-ko esperientzia, bertaratu ginen baita ere, eta ikusi genuen bertatik bertara proiektuak egiten dituztela, eta aurrera eramaten dituztela, guretzat oso aberasgarria izan zen, eta eskura izan genituen adibideak, bai? Adibideak aztertu eta gero, proiektuari forma eman behar zitzaion, eta proiektuari forma emateko guk tresnak edo baliabideak eskaini egin izkien, eta proiektu mota definitu zuten haiek, beti haien nahien arabera eta beharren arabera, bai? Eta hortik izan daitezke adibidez, sekuentzia didaktikoa, arazo egoera, erronkak eta bai? Eta azken pausoa proiektua bera idaztea, eta idatzi ostean guztion artean zuzentzea, eta gelaratzeko prest ustea. Eta horregatik esaten dugu bidean daudela, gelaratzeko prest horretan utzi genuelako, eta alesek azalduko bat, zeintzuk ziren landutako proiektuak edo. Aurten 8 proiektu, ahozkotasunaren inguruko 8 proiektu egin dira, eta pixkat gainetik azaltuta, bai, bata aurre hezkuntzakoa, 4 lehen hezkuntzakoak, eta 3 bigarren hezkuntzakoak, bai. Titula jarri dugu eta deskribapen txiki bat, ez? Ahozkotasuna lantzen 5 urtekoen gelan, hori da, adibidez, zonalde erdaldun batean, 5 urteko umeekin ahozkotasuna lantzeko proiektu bat, bai? Euskeraz ezer ez dakiten umeekin, bai? Nola hasi, lehenengo iterazioak, nola egin daiteke, lehenengo esaldiak euskeraz bota ditzaten, eta bar, bai? Lehen hezkuntzako proiektuetan konturatzen bazarete 3 narrazioari lotuta daude, bai? Narrazioa ipuina, audio ipuina, eta laugarrena, Unkina eskolako ahozkotasun proiektua, ipuina pasadizoa txiste kontaketa, bai? Hor, pentsatu genuen, bai? Narrazioa izan zitekela lehen mailan menperatu behar zan testu generoetako bat, bai? Eta, ikasle batzuek hori hartu zuten, eta horri lotu, bai? Esan behar da, Unkina eskolako ahozkotasun proiektua adibidez, urte osorako proiektu bat dela, bai? Ipuinak, pasadizoak eta txiste kontaketak bakoitzak hartzen duela trimestre bat, bai? Iruleko bat, bai? Urte osokoa. Eta gero, 1, 2, 3 hori, adibidez,
hor, lehen esan dugu, Amaiak esan du, azkenean ikaslek erabakitzen dute ze proiektu mota egin, bai? Azken hitza eurena da, guk aholkuak ematen dizkiego, iradokizunak, baina eurak erabakitzen dute. Eta kasu honetan, erabaki zuten errutinak egitea. Hor juntatu zean 3 irakasle eta haien ikastetxeak bazuten ezaugarri bat, komun bat. Eta zan, ikasle desente zituzten euskaldunak, baina ez zuten euskeraz egiten, eta batez ere ez zuten egin nahi kasu batzutan, bai? Orduan, zelan sustatu ez hasierako, ja edade bat zuten, 6-8 urte bai, zelan lortu horiek eskolara euren etxean erabiltzen zuten hizkuntza hori ekartzea, bai? Eta horretarako errutinak planteatzen zituzten eta planteatzen dituzte, bai? Azkenik, DBH-ko 3 proiektu ditugu, bai? Eta hor, testu mota, testu generoa beto esan da, azalpena da, bai? Azalpenak baditu zailtasun batzuk, narrazioak ez dituena, eta, bueno, ez da kasualitatea 3 azalpena hartu izana, zera, testu genero gisa, bai? Lehenengoak berbakirolak da euskera eta gorputz hezkuntzaren arteko zehar proiektu bat, eta herri kirolen inguruko azalpenak ematea du helburu, bai? Hor kontestu jakin batean, bai? Uste dut martxan ari dela, ez? Proiektu hori, ontsenteratu nahiz. Urrengoa, ahozkotasuna problema matematikoen ebazpenean, hori guk dakigula matematikaz egin den ahozko proiektu bakarra da. Euskerazkoa behintzat munduan egin den lehenengoa da, bai? Guk dakigula. Oso proiektu kuriosoa da, eta da, lehen izan duguna ez, guztiak gara gure ikasgaian hizkuntza irakasle, bai? Matematikako hizkera, bai? Nola ekarri azalpenetara, ahozko azalpenetara. Gainera, inguru erdaldun batean aplikatzekoa da, bai? Eta problemak zelan azaldu daitezken zelan simbolikoki idatzita dagoen hori, zelan ekarri ahozko euskarara modu ulergarrian eta azaltzeko modukoan. Eta azkenik, lanbide orientazioko proiektua hori da, lanbide orientazio ematen den momentuan, ikasleek elkarri lanbide jakin baterako ibilbide akademikoak eta irteerak eta azaltzeko proiektu bat, bai? Ez dira, ikusten duzuen ez dago proiektu bat esaten duena, mundu aldatuko dugu, edo mundu guztia ipiniko dugu euskeraz berbetan. Ez, gauzak txikiak nahi ditugu, egiteko modukoak, eta pauso bat aurrera egiten dutenak, bai? Holako zeo zer, bai? Eta azkenik komentatzea ebaluazioa eta beharrekoak, esan dugu moduan proiektuak zertzelada batzuk eman ditugu proiektuei buruz, baina oraindik egiteko bidean daude eta proiektuak gelaratzeko bidean daude, beraz, eta ebaluazioari buruz, ikasketarien edo gure ikasleen partetik jasotako 3 adjektibo ekarri ditugu, baliagarria, interesgarria eta erabilgarria, eta guk esatea guretzako ere oso baliagarria izan dela, guk ere asko ikasi dugula prozesu honetan, eta hori ze, 3 adjektibo horiekin bat egiten dugula guk ere bai. Pentsatzekoa da, ebaluazioa eta eginda gero, pasatuko ditugula lehen Begoñak aipatu duen korpus horretara, ez, guztientzat, partekatzeko moduan edo, ez utzi beharko genituzkena, bai? Eta hori izan da guztia, beraz, eskerrik asko. Eta bera. Bales, eta Amaia eskerrik asko. Galdera. Bai. Aretoan galderarik balitz, osnarketarik balitz, gai honen inguruan. Hendik ere ebaluazio ondorio zein gaur honetan. Bederazio proiektuaren inguruan. Zago galderarik, bere horretan utziko dugu beraz. Azken aukera ikuste dut zaituzte denok ere, harriagatik, zaide eskuri badoen altxata, estilo dior. Ez dago, ez. Oso, no? Alexandreko tablera eta Amaia Berrera. Hala.